Villarrealek fitxaketa onak inditu, nik uste dute goikoak kenduta, Madrid, Barça, Atletico Madrid horrek kenduta, hor duntxe datorrea Villarreal, Valencia, Sevilla, kalidade aldetik eta maila aldetik oso talde ona, eta gero gainera talde landua, entrenatzaileak ondo jartzeitu bere taldeak, lau biko sistemarekin beti jokatzen du, eta oso ondo hartuta daukate hori, eta gero kriston abiadura daukate goian baita ere, eta gauzakin beharko ditugu oso ondo, ia perfecto, partidua irabazteko. Ez, punto honetara llegatuta, beldurrik ez dauki behar, respetua bai, baina, orain arte bezala lehiatzen bagara, nik uste dut partiduan behintzat egongo garela, baina bai partidu honetan kontu handia eduki beharko dugu, eurak kriston abiadura daukatela goian, eta, gola sartzeko errestasun handia, eta ondo ez badugu defenditzen, arazoak izango ditugu.